Argiaren podcastak. Eskuka txikia jasoko dugu? Bai. Gero beso garrantzitsua, hain ikusten gabiz hor kolore ezberdintasuna. Hori guretzako oso garrantzitsua da kontrolpean eukitzea. Bai? Ikusten badituzu batzuk horiago daude, eta beste batzuk berdeago. Hori da, heldutze prozesu naturalean nola horitzea dan lehenengo pausua. Bai, berdetik horira. Gero bertatik gorrira pasako da, eta gorritik beltzera. Eta momentu bakoitzean olio ezberdinak egiteko aukera daukagu. Eta hurrengo fasea gorria izango litzake? Bai, berdetik horira eta horitik gorrira. Eta gorritik beltzera. Hori da arron izan faseak. Arron izan hortan ere berezia da. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo entzule, ongi etorri Egon harri saiora. Etxean olioa falta zitzaigula eta gaurko honetan olio bila hasi gara. Eta lantzio bukatu dugu, Erroiz proiektuko Mikel Izagirrerekin. Euskal Herrian ere bada olioa, eta ea ze kontatzi duzuma. Txaldeon, Mikel? Txaldeon. Bueno, egia Euskal Herrian olibondoa badirela, noiztikan edo zenbat urte dituzte bazuen olibondoek? Olibondo honek 100 urte dauzkate, baina jakin badakigu, olibondoa edo Araberrixora iristen den garaia ondala 2200-2500 bat urteetan kokatzen dela. Bai, honek esan nahi du, horren beste urte dauzkela edo gutxigo? Ez, honek gutxitxo eukiko ditu, baina 100 urte bai. Honek olibondoak guretzako bai nik eta bain eraitonak zuaitz berdinean lanean gabiltzala esan dezakegu. Eta zure familitikan jaso duzu olibondoen mundu hau edo nondi atorkizu? Bai, hemen guretzat olibondoa eta mahastia elkarrekin bizitzea nahiko ohikoa da, hemen oso normala da. Ikuste ditugu matxak eta olibondoak elkarrekin, antolaketa modu hau edo, nondik handator edo? Bueno, bai, erromatar estiloa edo esaten da, gero eta gutxio geratzen dira, hori begia da, azkenean oin bertan ja mahasti landatzen danean, mahasti landatzen da, eta olibadi landatzen danean, olibadik. Baina tradizionalean, modu tradizionalean edo biak bateratzen zian lursail berean. Mahastiak erdi aldeko zonaldea hartzen zeban eta olibodiz inguratzen zen. Olibondoak badu munduan zehar toki ezberdinak, zuek ere, familian, baduzu, toki ezberdinetan. Bai, gu olibondoa moduan, Mediterraneotik onaino iritsi gara, ez? Erdoan, bai, mahastea Marrokozen jaiotakoa da, gero bertara bizitzera etorritakoa, eta baian eta bai hemen olibadiarekin topatu zen, así que... Hane bai? Hane bai, bueno, hane bere inguruan eta badago, badira olibadiak. Jakintzabiak elkartuta, momentu honetan. Bai, bizitza proiektu berean. Bai. Bueno, ikuste hemen atzen olibondoa daukela, oliboten antolaketa edo nola dago gutxera banatuta. Bueno, kasu honetan modu tradizionalean gaudenez, ikusten duzu, nahiko distantzia handia lagatzen zen, zuhaitzen artean, beti zuhaitza handiak bilatzen. Oin igual pixkat espazio txikiagoa lagatzen da, eta zuhaitzak sortzen daben kopa edo, arrama kopurua edo beste mugu batetan. Kopa gainkaldeko arkoa? Hori, gainaldean edo lagatzen dien arrama kopuruak, eta zabalera, zuhaitzen zabalera eta markatzen dabenak. Bueno, 100 edo centenarioetan, 100 urte dituzten zuhaitz hauetan zabalagoa dira, eta oin gaztetxoetan edo landaketa modu modernagoetan edo pixkate txikiagoa lagatzen dira eta intentsitate gehiago edo zuhaitz gehiago jartzen dira eta bestearengandik gertuago. Baina, modu tradizionalean metro asko, zuhaitz handia bilatzen ziren eta gero jasotzeko modu eroso bat, beti oliba edo kanpo kaldera begira. Sustraiak gero asko sustrate ditu edo? Berez mahastiaren kontra ibiltzen da, mahastiak beti barruntzitzen da, sustraiekin, eta olibondoa gainaldean geratzen da eta ez dago asko sartzen, itzen dago asko zabaldu. Asko zabaldu? Bai, lurrezko. Beraz hemen segituan egiko nituzke sustraiak? Bai. Asko zabaldu beltze. Horiek danak ikusten dianak sustraiak izan dakoa dira, gertatzen dena, bertan lurra galtzearen eraginak, ekaitzak eta honek biztan utzitakoa dira, baina honek bere garaian sustraiak izan dakoa dira. Beraz, altu gongo zen lurra, noski? Hori da. Hori dela 100 urte, imaginau, lurra oin dauena, baina altua oso bat. Bai.
Euskal Herrian badira eta izan dira olibondoak, noiztik dira Euskal Herrian olibondoak edo noiztik datoz? Bueno, olibondoa berez, gudakigula 2000-2005 urte da ona iritsi ziala, Feniziarren eskutik. Bai, Feniziarrak badakigu, hor Ebro ibaiaren amaiera hortan edo, oin Katalunia aldea dan hortan kokaturi zerela, eta Ebro ibaia erabiltzen zutela autopista modura, berez aroraino iristeko, oin baino bai zabalagoa omen zan, eta orduan errez nabegatzen zuten onaino, eta Feniziarrentzat, beraien zonaldetik eta olibondo oso garrantzitsua zen, eta asko landatzen zuten, joaten zian leku horrietan. Beraz, ona modu horretara iritsi zen, eta gero bertakoek eta jarraitu dute olibondoa zaintzen, onaino iritsi arte, gaur eguneraino. Olibondoak iritsi, zure iritsi zara honea, nolatan iritsi zinen ona? Bueno, berez, Aitzitzia eta mama hemen jaiotakoa dira biak, baina, beti ez dira garai errezak izan, da iparraldera inbiar izan zuten, iparraldera lan bila. Eta bertako lurrak beste familia batzu, familiakide batzuk zaintzen edo jarraitu zuten. Baina kontuan nola dian, gero Aitzitzia berriro be langabezian geratu zen garai hartan, berriro be ona etorri, berreskuratu, txikitan eta berantzako hain garrantzitsua ziren lurrak zaintzera bueltatu zen. Eta gutxi gara bera, garai hartan iritsi ginen bain eta ainean naia mundura, eta orduan guretzako oso modu naturalean edo izan da bai maztian, olibondotan, eta beste hemen dauden beste fruita mota batzuetan lan egitea. Aipatu duzu zure gurasoak ez zira nekazariak, zuia nekazaritzan instalazioa zaude? Bai, hori da, erdibidean salto bat egon da, eta oin bai anaia eta ni nekazaria gara berriz, baina berez Aitzitzia eta mama gandik jasotako erentzia bat izan da. Poz hartuko zuen haieke bai, zuek jarraitzea. Ondixa. Aipatu zu olibondoaren antolaketa, eta zuek, zuen lana, olibondoetan nola antolatzen zuen, erosio aipatu duzu. Bai, hemen baiaretan lan asko itzen da, eta baiaretan lan egiteak, garai ezberdinetan modu ezberdinak, ez? Ona traktoreak eta indarra iritsi zanean, lurrari buelta ematea, eta hori abantaila handia zen, baina gero konturatu gara, abantaila horrek ere, ekaitzen aurrean eta baituela desabantailak. Orduan oin saiatzen garena da, lurra alik eta estrukturatuen mantentzen, horretarago bedarra mantentzen dugu, eta modu horretara bedarrak berak heltzen dau zuhaitza. Noski horrek be, gero beste gauza batzuk ekartzen ditu, ongarriak eta beste gauzatzuetan, igual pendienteago edo pixkate... Aipatu behar da, ekologikoan zabiltzatela? Horrek lanaldian aldaketak sortu dizkizute? Bai, berez ibili bazara pixkat gainean, zuhaitzaren gainean, gaixotasunen aurrean edo, igual askarrago edo jokatzeko. Baina berez egia da gure varietatea oso ondo moldatu dagoela bertako klimara, bertako errealitatera, eta orduan ez da zaila, berez da pixkatxo bat moldatzea aurretik jasotako informazioa, gure, kasu honetan Aitxona monengatik jasotako informazio hori, bai moldatu behar dela pixkat oingotasunera edo orain lan egiteko nahi dugun modu honetara. Baina berez nahiko erreza eta eramangarria da. Lau pautatan nola azalduko zenuke? Bueno, zuhaitzak beti ingo da uiztera, beraz kimatzea oso garrantzitsua da, haizea sartzea, eguzkia iristea. Gero olibondotan gertatzen dena da, sortzen dituen arrama berriak diala beti fruitua ekartzeko edo aproposenak, beraz zaharrak eta kentzen joan behar garela, eta mantentzen lan bat izaten da. Eta gero baita lurra, ongarriak eta gaixotasunen aurrean pixkat pendiente egon, onjuak, repiloa edo intsekturen bat, daukagor elkar bizitzan edo zailtasunen bat daukaguna berarekin, baina moldatzen gara, eta gero baita ere egia da, beti garbi mantendu behar dela. Zuhaitza, olibondoak, jendeak ez daki, baina olibondoak beti seto itxura edo hartzera joaten da, iztera, bera babestera, eta orduan gu mantendu behu garbi, eta horrela hobeto produzitzen duelako gehien bat. Ikuste ditugu olibondoak kargatuta, laizter da oliba biltzeko garaia, azaroan. Bai, azaroan, hasi aldera. Hori behia berriztu inda, hemen beti 17. mendeko errotan lan egin da, herriko errota sarrean, eta bertan ezin zanin oliba berdeekin ekoizten diren olibak, makinariak ezin zuelako. Eta oin induguna da, hilabete hori aurreratu, oin dauzkagun teknologia gaitasunekin edo, dauzkagulako gure baritatea erabiliz goi mailako olibak egiteko aukera. Beraz, lehenengo jaso egin behar, jasotze prozesu hori, nola izaten da, jornalariak, nola
Bai, lan talde bat sortzen da, bai familiakoak eta baita kontratatukoak edo jornalariak hartzen dira. Eta lanak joaten garen aldatzen. Bai, ze lehen dana eskuz jasotzen zen. Eta etxekoek, zugezkina? Etxekoek, aiton amonak, danak joaten ginean, familia guztian, eta egia esan da, egun politak izaten zian. Baina, oin be legediak eta ez dago hori baimentzen, eta beraz egiten dana da, modu profesionalean edo jendearekin lan egin. Eta itxen duguna da, oin egia da, jaztu igula inbeste eskuz jasotzen, sareak erabiliz jasotzen dela, eta gero vibradora batzuk, arramak edo jasotzen joateko. Modu honetara, apurtxo bat askartzen da jasoketa lana. Berez ez da latxarra, ze gero ekoizteari begira, gero eta lehenago jaso eta lehenago ekoiztu, kalitateari begira hobetze bada. Lehen biden getozela aipatu jazu, jetzi ere egiten dezutela, egiten zenutela. Bai. Gestea da, azkenean ardeari edo behiari esni ateratzen jako moduan, arrama, nola arrastaka, zeistoraino eramaten zian olibak, banan arrama guztietatik pasata. Olako zuaitz handi bat, 4-5 pertsonen artean jasotzen zen, ni umetan askotan aitxona monek eta beti umia gora bidaltzen zituzten, orduan handik ibiltzen ginen, zuaitz gainetan eta puntetan eta txorientzat izaten dian oliba horre jasotzen, eta gero jende nagusiagoa azpitik ibiltzen zen, zuaitz azpitik eta banan dana gesten. Ni nez gaine hiloko, baina irakutsiko zeniak olibondoa gesten, guztua ikasiko nuke. Bai, guazen. Venga. Mikel, Egonarria saioan tokatu zait, ardiren bat eskilatzea, inoiz ez oliboi jetzi, nahi bat zunik jarriko boltsa baino. Lehenengoan nik eta gero zuk, azkenian da gestia moduan, arrama jaso, azpian zerbait jarri, ze bestela lurrera joaten da, eta hartuta dauzenean, dana jasotzen joan, banan, zuaitzai buelta osua eman da, eta banan oliba guztia jasota. Pero aipatu duzu, gaitzen bat edo beste, hori hemendik sartzen da edo? Bai, daneti dau. Badau eulia oso famatua da, baina bertan oso arazo gutxi euskau, ze klima hegoaldean baino hotzagoa da, eta orduan eulia ez da inbeste ibiltzen. Baina gero bai udaberriari begira eta dauzkagu price, beste intsektu bat, barruan bere larba jartzen da bena, eta onjoren bat edo beste be badaukagu. Baina, nahiko konbibentzia hona daukagu, elkar bizitza honean bizi gara. Esan dezu, arroniz bariedadea kolore aldaketak izaten ditula, kontatu duzua, arroniz bariedadea inguruan. Arroniz barietatea da, gara barri hoxan hemen daukaguna, bertakoa da, eta, lizarraldiakin eta herri hoxako iparraldeko zonalde txiki batekin be badaukagu lursail hauetan, baina bertan Arabarri hoxan ez dau besterik, eta bertan edo hobetoen adaptatu den barietatea da. 2000 urte hauetan beti zuaitzik indartsuen aukeratzetik sortu den barietate bat, eta oin denok hemen barietate honekin izan du lan. Ze daukagu alde, gurea dela, lehenengo gauza oso garrantzitsua, ezberdina, eta bebai guretzako oso garrantzitsuena dela, nutrizionalki dauzkan gaitasuna, normalean baino hobea direla. Beste barietate askorin. Badakizu askotan oliba zitzeiten danean, eta beti izaten da, ze ona den, osasunarentzat, hor badaude polifenolak, hor barruan, fruituak berak sortzen dituenak, eta gure barietatea oso aberatsa da polifenoletan, beraz, hori bihotzari begira, kolesterolari begira, eta hitz egiten dugunean, gure barietatea bereziki aberatsa da. Euskal Herrian, ordu, bada bertako oliba, beharra egin ekoizten da? Ez, Euskal Herria bentsat ez da gutxiarik be. Zu pentsa hemen mahastiak indarra handi hartu zebala, eta oindala 50 bat urte bertako olibadiaren 2 eren galdu zen, mahastiaren indarrak altxatuta. Eta oin gabiltza berriz gutxi batzuk berriro berreskuratzen eta balorea ematen eta martxan jartzen. Ontxe bertan Euskal Herriaren zati oso txiki bat entzateko iztu dezakegu, baina ari gara indartzen baita ere, eta lehenengo lana izango da Euskal Herriak ezagutzea. Ze ez badu ezagutzen ere ez du biderik ikiko. Mintza bide bat egiten hasi gara. Bai, gabiltza. Poliki, Jarraitu ezagun urrengo fasea ikasten. Bai. Produktu hau zabaldu alizateko, eta nahi badezu, eta zure baimenekin, errota edo tolarea ezagutzea jongo da. Oazen.
Mikel, esan diazu etorriko ginala errotara, nik ekarri ditut bildutako olibak, nun gaude? Bueno, Lantzeoko errota municipal, hau berez publikoa da, herri osoarena. Eta ja bada enda 15 urte herriarena dela, eta hori baino lehenago familia pribatu batena zen. Errota pribatu izatetik municipal izatera. Herritarrek bertan, egite dute bere olioa. Bai, hemen Lantzeotarrak olioa bertan egin nahi duenak badu aukera. Eta nola izatea prozesua, hemen ikusi dut makinaria handi bat. Ikusi, makinaria naiz eta oso zarra izan, ja baditzu 80 bat urte, berez zarragoa da, baina azkenengo aldaketak 80 urte egin ziala, eta berez prozesua berdina da. Osea, prozesuan hobetu duana, makinaria berriek ematen digutena, da garbitasuna eta potentzia. Bai? Baina pausuak berdina dira. Orduan, gu etorri gara gure olibekin, oliba hauek errota honentzako nahiko zeia dira ekoizteko, ondiuk berde daudelako eta nahiko azal gogorra, horregatik hemen hasten dira berandu hau, hemen abenduan hasiera aldera edo, hasten dira oliba egiten. Eta lehenengo pausua litzateke ja garbi ekartzea, eta olibaz betetzen da tolbatxo hau, eta lehenengo pausua bi harri handi hauek itxutena da txikitu eta pure bat bihurtu, ezur eta guzti. Bai, ezurra mundu guztiak eta ezurra txikitzen da, kentzen ibiltzea ezin da. Ziston lana da, orduan hobeto da indarra eduki eta txikitu. Hori dana pure bat bihurtzen da, eta pure hori pasatzen da poliki perutza bigarren harri handi horretara. Eta harri horrek egiten duena da pure hori mugitu, irabiatu. Zertarako, barruan dauzkan olio molekula horrek batzen joateko. Atera alizateko lehenengo inbiuna da danak batu. Eta horretarako hemen erabiltzen dira pare bat ordu, gutxora bera. Ukitzen dira 1000 eta piku kilo, denbora guztian bueltaka, 1000 eta piku kilo oliba, txikituta, hor bueltaka, eta ja prest dauenean, orduan bai, pasatzen gara, urrengo pausura, izango litzatekela ja atera. Eta horretarako esponja bat balitzen moduan, prensan sartzen da, eta zuku guztia ateratzen dago. Beste 2 orduz. Prensaia horregitea. Hori da. Ja hor prensatzen da, eta ja ateratzen da. Eta olio horrek ja behar duena da denbora dekantatzeko, garbitzeko, eta hemen gutxi gora bera, errota honetan, apirila maiatza aldera azten dira olioa banatzen, herriarentzat. Bertan egoizten dana, ja ezin da saldu, da bakarrik etxean erabiltzeko, dauzkagu errota modernoagoan, eria muguan, baina horrek bai da diala aproposagoak edo ja oingo legedia edo betetzen dutenak, eta horrek bai ja saltzeko erabiltzen dianak, baina hau mantentzen du, gure museotxo oso maitatu modua eta jarraitzen dugu erabiltzen urtero. Eta behin olioa ontziratu ondoren, azken ondarra biek, esan diazu, bota ite diala. Bai, berez bota baino legediak esaten diguna da gestore batek edo beste profesional batek hartu behar dituela. Eta arazo izaten da, hor negozio handia sortzen dela, eta nahi duguna izaten da horri balore bat eman, baina legedia dagoen moduan azkenean ordaindu edo oparitu beharra daukagu, eta beraiek hortik ateratako etekina handiegia direla deritzugu. Beste negozio bota bat, orduan? Bai, bigarren mailako olioak, olio hien arazoa izaten da, azkenean guk fruitutik ateratzen duen olio hori ez diogu atera 100%. Beraz, gure hondakin horrek badauka olioa barruan. Gertatzen dena dagoen olio horrek pasatzen duen denbora guztian erruz, toksikoak diren azido graso batzuk edo jasotzen dituela. Horiek oin industria modernoak refinatzen ditu, eta oliba olio moduan saltzen ditu, abizenik gabe, ez Virginia edo Virginia extra, oliba olio bakarrik jartzen duenean, da gure hondakinetatik egoera txarrean zegoen olio bat refinatu eta gero, nutrizionalki asko pobretu eta gero berriro salmentan jartzen direnean. Ikasi dugu beraz, no etorri behar deun Euskal Herriko olio bila, eta zer erosi de Euskal Herrian ekoizten den olio guztia da edo Virginia extra, bakarrik lehenengo erauzketan egiten delako. Eta hemen prozesu guztia ikasi dugu, baina arroniz bariadarekin, olio mota ezberdinak ateratzen dituzue. Bai, oin bai. Makinaria berriek eman digutena da berriro be zaharra esan edo ohitura batzuk berriro ere martxan jartzea. Zaharra gehien bat, bai, lehen bazekitelako oliba berdeak zeuzkala gaitasun honenak edo nutrizionalki aberatsenak zirenak. Gertatzen dena da momentu baten, bertako beharrak edo
eraman da, eta errestasunak baita ere, atzeratu izan jasoketa hori, eta olio berde horiek egiteari utzi, oin berriro hasi gara oliba lehenago jasotzen, eta goi mailako olio batzuk ekoizten. Makinaria berriak ematen dizkuten, indarra eta gaitasun hori esker. Teknika berriak. Zein dira bi olio desberdinak? Bai, ez, berez, barietate berdina erabiliz, baina heldutasun maila ezberdinean, bai, eta gero teknika ezberdinak, temperaturak, eta hor badaude beste azalpen batzuk, horri esker, bai egin ditzakegu olio mota ezberdinak. Bai, lehenengoak beti dira goi mailakoenak. Nutrizionalki aberatsenak, eta zaporetsuenak, aromatikoenak, eta gero ja fruitua heldutzen hasten da, eta fruitu horrek olio gehiago dauka, baina naiz eta oso ona izan, ez da lehenengoetanako kalitatea ez da inona. Eta herritar bezala, ze gomendio emango zenizkiuke olio bat aukeratzeko garaian? Niretzako oso garrantzitsua lehenengo abizena izan dezala. Bai, Virginia edo Virginia extra horrek ez nahi du, zuzenean fruitutik ateratako suku bat erosten ari garela. Horretaz aparte oso garrantzitsua da baita ere, bai barietatea, non ekoiztu dan, azkenean badaude zonalde batzuk non asko ekoizten dan, eta naiz eta Virginiak edo Virginiak extrak izan ja oso heldutan ateratakoa dira, beraz nutrizionalki asko zire pobreagoa dianak. Ni gomendatzen dut Euskal Herriari, Euskal Herriko olioa kontsumitzeko, bertan oso gutxi ekoizten dalako, baina ekoizten dana oso ona dalako orokorrean. Guk entzun dugu, baina beste entzun gai edukitzeko, ze aukera dituzte, o? Bai, dauzkagu aukera ezberdinak, guk adibidez, bai olibadia, bai errota zaharra, gero berria, eta gero daztatzeko eta aukera be ematen dugu. Eta uste oso interesgarria dela, ze naiz eta gertu bizi, askotan oso ez ezaguna da iparraldean bizi zaten euskaldunontzat, bertako kultura zatitxo hau, eta ze garrantzitsua da guretzat, eta zeinen barneratua daukagun hemen. Orduan, etorri eta guk erakutsiko dizugu, erroiz.eus. Eskerrik asko, Miguel, plazer handia izan da, eta zuri entzule, animatu bertara etortzera, eta egin bisita bat merezi duta, eta egia.eus, eta bizigaratzea.eusen, euko ze entzun gai.